Kaixo guztioi, bideo berri honetara, jarraitzen dugu higidura harmoniko sinplearekin, eta kasu honetan hitz egingo dugu, higidura harmoniko sinplearekin igetzen diren masa horien abiadura eta azelerazioari buruz. Orain arte ikusi dugu posizioaren ekuazioa, ikusi dugu baita ere zein den bera abiadura angeluarra, amplitudea, baina interesatzen zaigu jakitea partikula horrek edo masa horrek une bakoitzean daukan abiadura. Argi ikusten dugu abiadura ez dela konstante izango, ze batzuetan geratzen da, gero hasten da berriz ere mugitzen, azelerazioa ez da izango konstantea, aldatzen delako abiadura etengabe modu ezberdinean, baina nahi ditugu ateratzea adierazpen matematikoak, alde batetik jakiteko abiadura non izango den maksimoa, non izango den minimoa, berdina azelerazioarekin, abiadurarekin ondoren ateral ditugu energia zinetikoa, beraz, interesatzen zaigu bi hauen adierazpen matematikoa lortzea. Horretarako, gu hasiko gara gure objektuaren, posizio ekuaziotik hasiko gara, gogoratu dela a sinu omega tesati gehi phi 0, ja jarriko dugu hasierako fasea. Gero ziurrenik bidearen momenturen baten esango dugu hau 0 dela, baina aurreko bideoan azaldu genuen zertarako balio zuen hasierako fasea, bale? Beraz, azalpenetan momenturen batean hau 0 dela esaten badugu, izango da nolabait grafikoa egin ahal izateko, baina honek eragina badauka. Eta aurreko bideoan, hasierako fase bideoan, azaltzen dugu zer nolako eragina daukan. Vale. Behin ekuazio daukagunean, teren menpekotasuna adierazten duen posizioaren ekuazio daukagunean, abiadura lortzeko egin behar duguna da honen derivatua. Hau orokorra da, hau beti izango da. Abiadura beti izango da posizioaren derivatua. Beraz, berdin dio nolako adierazpena daukagun, kapasak bagara deribatzeko denboraren menpean, orduan lortuko dugu abiadura. Eta hori da egingo duguna. Gogoratuko dugu sinuen deribatuak zelan egiten ziren, oinarri matematikoak bideoan azaltzen dugu, baina gogora ekarriko dugu eta hemen interesgarria delako. Eta azelerazioa, gogoratu azelerazioa bi osagaietan banatzen dugula beti, tangentziala eta normala. Normala egoteko kurbadura egon behar da. Nolabaiteko kurba egin behar du gure gorputzak. Gure gorputzak egiten duena da lerro batean, norabide bakar batean egiten da, dimentsio bakar batean. Horregatik azelerazio normala 0 izango da, nuloa. Eta gure azelerazio osoa tangentziala izango da. Zer zen du horrek? Gure azelerazioa kalkulatzeko egin beharko duguna da abiaduraren derivatua. Beraz, hemetik abiatuta deribatzen badugu, lortuko dugu hau, eta behin hau daukagunean deribatzen badugu, lortuko dugu hau. Da, urjauzi bat bezala, hasten gara hemetik, gero abiadura, eta gero azelerazioa lortuko dugu. Baten batek igual galtzen dut, ez gaitik ez diezu jarri teri menpekotasuna, ahaztu zaidalako. Tere menpekoa izango delako. Beraz, egingo dugu matematikoki honen adierazpena, eta gero ikusiko dugu zenolako implikazioak ditudan. Gure posizio ekuazioa da A bider sinu bat, eta sinuaren argumentuan ez da agertzen zenbaki bat edo T, baizik eta funtzio bat. Teren menpekotasun daukan funtzio bat. Hori gertatzen denean deribatuetan gogoratu, sinu f isa edo T jartzea berdin dio, edo zein aldagai izatea. Sinu f isaren derivatua, kanpora atera behar dugu funtzionen derivatua bider, eta sinua bihurtzen dako sinua, eta barrukoa berdin mantentzen da. Horiz margoztu dut ft edo f isa jakiteko kasu guztietan berdin izango dela. Beraz, gure kasuan, egin behar dugu hau guztiaren derivatua. Gogoratu, prima hau jartzea edo jartzea d esati dt berdinak direla. Derivatu daukagunean daukagu gure sinua bider a konstante bat. Beraz, konstantea derivatuaren kanpo aldera ekartzen dugu. Beraz, daukagu a bider sinu honen derivatua. Sinu honen derivatua hau aplikatzen dugu. A kanpora atera behar dugu honen derivatua, kanpora ateratzen dugu honen derivatua, eta sinua bihurtzen da kosinua, kosinu omega t gehi phi 0. Orduan orain falta zaigun gauza bakarra da honen derivatua egitea. Batuketa bat denez, egin behar dugu honen derivatua gehi honen derivatua. Zer gertatzen da, phi 0 dela zenbaki bat, orduan kanpora joaten zaigu, eta honen derivatu egin behar dugu. Omega teren derivatua terekiko egin behar dena t kentzen da, eta gertatzen zaigu omega. Beraz, hau guztia omega izango da. Egiten badugu jarraian, a bider omega bider kosinu omega t gehi phi 0. Eta hau izango da abiaduraren adierazpena denboraren menpe. Fijatzen bazarete, aldatzen dena da, honen etorren artean, sinua izan beharrean kosinua daukagula, eta a izan beharrean kanpoan daukagula a bider omega. Beraz, balio maksimoak eta minimoak aldatuko dira, a izan beharrean izango dira a omega eta minus a omega, baina ze kosinua baita ere, plus bat eta minus bat balio maksimoak dituelako eta minimoak, eta ikusiko dugu gero grafikoan zelan geratzen den. Orain egongo duguna da, hemetik abiatuta lortuko dugu azelerazioaren adierazpena.
Aurrekoan egin dugunaren berdina, baina goratu kosinuaren derivatua egiterakoan, atratzen dugu berriz ere funtzioa, barruko funtzioa derivatu bezala, baina orain kosinua sinu bihurtu beharrean bihurtzen da minusinu. Orduan da, sinua bihurtzen da kosinua, baina kosinua bihurtzen da minusinua. Negatibo hori kontuan izan behar dugu, baina gainontzeko guztia oso antzekoa da. Orain izan beharrean lehen a genukan, orain a omega. Konstanteak direnez biak kanpora ateratzen dira. Eta derivatua egiterakoan berriz ere a honen derivatua kanpoan jartzen dugu, honen derivatua berriz ere emango dugu omega, berriz emango dugu a bider omega. Hauek biak batera, omega karratu ingo dute. Eta sinua negatibo batekin, negatibo hau, dela gauza guztiak biderkatzen dauden negatiboa aurrera ematen dugu, eta geratzen zaigu adierazpen hau, minus a omega karratu sinu, omega t gehi phi 0. Hau da azelerazioaren adierazpena. Fijatzen bazarete berreskuratzen dugu sinu omega t gehi phi 0 posizioaren ekuazioan agertzen zena, baina orain a izan beharren daukagu minus a omega karratu, negatibo honek eragina izango du, eta baita ere omega karratu honek. Vale, hauek dira gure hiru ekuazioak, eta saiatuko gara bakoitzaren grafikoa egiten. Hemen jarri duana da gure egoera fisikoa, gogoratuz muturra direla plusa, minusa eta aurreko posizioa 0, eta gainean jarri ditut, hemen erdian dagoenean horrek esan nahi du bere fasea dela 0 pi edo bipi, ikusiko dugunez hemen. Fasea markatu ditu hemen lagungarri izateko. Hasten gara lehenengoarekin eta lehenengoa askotan egin dugunez, nahiko askarri ingo dugu. Gogoratzen badugu, gogoratu fasea dela hemengo barrukoa, 0 balio duenean, sinua da, hemen egongo gineteke fasean ez da, honen altuera 0 denez, 0 bidera, 0, beraz, markatzen dugu, 0 unean, hemen egongo garela. Ari gara hemen fasea 0 dela esaten, beraz, hasten ari gara phi 0 nolabait, hasten ari gara eta ez matematikoki jartzen ari garen ondo dago, baina imaginatu phi 0 dela, eta horrela askarrago ulertuko dugu. Eta ez baduzu ulertzen, joan aurreko bideora zinetan hasierako fasea saltzen dugun. Aurrera jarraitzen badugu, balio duenean fasea pi zati bi, hemen gaudenean sinua bat balio du, beraz bat biderra plusa. Orduan, urrengo puntua hemen izango da. Jarraitzen badugu egiten horrelako zerbait lortuko zenukete, eta horrelako zerbait lortuko genuke. Orain igual hobetu lertzen duzue. Hemen erdian 0, pi eta 2pi puntuetan posizio izango 0. Horreka posizioan egongo da. Eta aldiz pi zati bi fasea denean mutur positiboan egongo da, eta 3 pi zati bi mutur negatiboan. Orain ikusi nahi dugu segertatzen den abiadurarekin eta azelerazioarekin. Ahaztu zait hemen jartzea, hau dela posizioaren adierazpen grafikoa, hau izango dela abiadurarena, eta hau izango dela azelerazioarena. Vale. Orduan, abiadurarekin gertatzen den lehenengo gauza da, balio maksimoak ez dela izango plusa eta minusa. Izango dira a omega eta minusa omega. Eta hemen baita ere, ikusten dut, sartu dudala hanka, ez delako a omega karratu. Hori hurrengoan izango da. Kasu honetan izango zen, minus a omega. Hori bai. Hau izango zen, balio minimoa. Vale? Beraz, fijatzen zarete, hori aldatzen dira, eta gorrian a omega karratu eta minusa omega karratu. Gero negatibo ikusiko dugu zenolako eragina daukan. Vale, kosinuarekin hasten gara, sinuarekin. Beraz, fasea 0 denean, kosinua ez da zenbateko altura daukan, baizik eta zenbateko luzera horizontala. Kasu honetan, kosinu bat balio du, ezta? Hemetik neurtuta bat daukagulako eskuinera. Eskuinera positiboak, eskerra negatiboak. Beraz, kosinua bat balio badu, a omega bider bat. Horrek esan nahi du, hasierako fasea hemen hasiko dela. Vale, jarraitzen badugu aurrera, pi zati bi denean kosinuaren desplazamendu horizontala 0 izango da, ez dagoelako ez eskumara, ez eskerrera, beraz, 0 balio du, eta hemen jarriko gara. Jarraitzen badugu aurrera, 0 eta gero ona, desplazamendu negatiboa, minus bat bidera omega, egongo gara, minusa omega honetan, beraz, jartzen dugu hemen. Jarraitzen badugu gero ona helduko ginateke, eta bukatzeko, beti bezala, bukatu behar dugu, hasi garen leku berdinan. Batzen baditugu puntu hauek, lortuko genuke, hau bezalako zerbait. Bai. Eta bukatzen badugu, eta egiten badugu berdina azelerazioarekin. Kontua da, orain sinu daukagula baita ere, beraz kasunetan 0 izango da, horretan ez dago arazorik. Zer da gertatzen den orain? Aurrera egiten dugunean, fase pi zati bi, sinua balio du bat. Vale. Bat bidera omega karratu, a omega karratu baina negatiboarekin, gora egin beharrenetan bezala, bera egiten du. Beraz, hemen gainzego genuke, gero hemen, konparatu aldo zuezuek, eta horrelako zerbait.
bai, horrelako zerbait. Lortuko nuke. Fijatzen bazarete ezberdinak dira hirurak, sinua eta kosinua desfasatuta daude, desfasatuta zen nahi du, fijatzen bazarete, ni hau luzatzen badutona, onarte eta hemen hiltzen badut, grafiko hau eta grafiko hau berdinak dira. Hori da desfasatuta egotea bata, bestearen mugimendu horizontalarekin lortu daitekela. Eta posizioa eta azelerazioa egiten dute berdina, baina justo kontrakoa. Hau da, bat handitzen denean bestea txikitzen da, eta bestea handitzen denean bestea txikitzen da, bai? Baina gainontze guztia berdin-berdina daukate. Vale. Behin hau esan da, fijatu nire ustez interesgarriena da, posizioa, obviamente, muturretan maksimo eta minimoa lortuko dugu, eta erdian 0, ezta? Vale. Baina abiadura, galdera da, non izango da abiadura maksimoa? Abiadura maksimo izango da, hauetan, ezta? Fasea denean 0 eta 2pi, 0 eta 2pi. Eta pi denean baitere minimoa. Horrek esan nahi du, abiadura handia izango dela, baina honek esan nahi du. Nola hemen? Hori, nola hemen positiboak diren, hemen izango dugu abiadura maksimoa eskuinerantz, eta hemen abiadura maksimoa eskerrerantz. Beraz, hemen, puntu honetan izango dugu abiadura maksimoa. Balia absolutuan. Eta aldiz, fijatzen bazarete, muturrak direla pi zati bi eta 3 pi zati bi eta 3 pi zati bi, abiadura 0 balio du. Muturretan abiadura 0. 0 eta 0. Eta azkenik azelerazioa begiratu nahi badugu, azelerazioaren kasuan gertatzen dena da, balio maksimoa izango da 3 pi zati bi. Honetan lortuko dugu azelerazioa maksimoa. Bai? Eta honetan lortuko dugu azelerazio minimoa. Hau da, claro, normala. Fijatzen esan dugu hau eta hau berdina direla, baina bata bestearen negatiboarekin, desplazamendu maksimoa lortzen dugunean plusa lortuko dugu azelerazio minimoa. Desplazamendu minimoa lortzen dugunean minusa lortuko dugu desplazamendu maksimoa. Eta erdian, 0 balio dugu gure azelerazioak posizioa bezala, bai? Erdian dela 0 pi eta 2 pi, hauetan, 0 izango da. Beraz, posizioa 0 denean, azelerazioa 0. Muturretan, azelerazioa maksimoa lortzen dugu. Eta muturretan abiadura 0 izango da, eta erdian, abiadura maksimo izango da, bai eskuinera edo bai eskerrera.